Igande Lurdesko ospitalitateak urteroko bilera ospatu zuen Ibarren. Elena Kotado presidenteak urrezko domina ezarri zion kargua utzi berri duen Lupe Arantzabal presidente ohiari egindako lan guztiarengatik. Ondoren Fernando Prado Gotzainaren, Iñaki Zabaleta ospitalitateko kontseilariaren eta Pedro Laskurein Eibarko parrokoaren eskutik meza ospatu zen. Gero bildutakoek anaitasun bazkaria egin zuten. 60 urtetik berako apaiz gipuzkoarrak bi egunez bilduta egon dira seminarioan. Bi formakuntza hitzaldiren ostean, Elizbarrutikoen bat gairi buruz sakon hitz egin zuten Fernando Prado Gotzaiarekin batera. Eguna oparoetan zehar apaizek hainbat ekimen elkarrekin ospatu dituzte. Otoitza, eukaristia, gorospen kantuak. Zerbait berria jaiotzen ari da gure Gipuzkoako eliza, bokatio. Bere helburua benetako bokazio kultura sortzea. Gure Gotzain Fernandak esaten duen bezala, elkartek bokazioak zaintzen ez badituzte, ez da izango elkarteak zainduko dituen bokaziorik. Bokazioak eskatzen eta eskertzen diren jainkoaren oparia dira. Jo gure webgunera partekatu materialak eta egin otoitz gurekin. Bokatio!